Gauza jakina da enpresa handi batzuk trikimailuak erabiltzen dituztela zerga gutxiago ordaintzeko. Eta horretan benetan abilak dira enpresa digitalak. Europako batzordea kalkulatu duenez, enpresa errun batek irabazten dituen 100 euroetatik 23 ordaintzen ditu zergatan. Digitalek 9 euro eta erdi baino ez. Google, Facebook, Twitter eta halakoek Europan ere zergak ordaintzeko sistema berritzaile bat proposatu du Europako batzordeak. Irabaziak ez zergapetzea, baizik eta fakturazioa. Hau da, enpresaren kutxetan sartzen den diruarengatik ordainarazi nahi die. Kalkulatu duenez, Europako gasunek urtero 5.000 milioi euro bil ditzakete horrela. Europako batasuneko 5 herrialde handiek babesten dute proposamena, baina txiki asko aurka daude. Hain zuzen, hoietan ezarri direlako Estatu Batuetako enpresa digitalak sozietate zerga txikiagoak ordaintzeko. Proposamena blokeatu dezakete aurkakoek, zerga kontuak aho batez erabaki behar direlako Europako batasunean. Eta hori badaki Bruselak, eta horregatik B plan bat ere badu, sozietate zerga arautzeko modua sakon aldatzea. Horgakoa da, konpainia baten presentzia digitala neurtzeko modu berri bat adostea. Funtzean, Europako batzordearen benetako helburua da, sozietate zerga behingoz modernizatzea, eta enpresen gaineko tasa digital hori ez da bizkortzeko urratsa da.